The real deal, Basque language. Ehunka urte zientilek ez dute jainkoa agurtu espirituz eta egiaz joan lau, 23 esaten den bezala. Esaten du, baina badator ordua, eta orain da, egiazko adoratzaileek aita espirituz eta egiaz adoratuko dutena. Izan ere, aita alakoen bila dabil ura adoratzeko. Benetako gurtzaileak benetako kristauak dira, eta ulertu behar duzu ez zarela momentu honetan, baina etorkizunean izango zarela espero dugu. Tragedia bat gertatu zen kristau eta santu espiritu zintzoak ziren gentilei. Zintzo fisikoak ziren beste fededun deiturikoak hil zituzten. Denek kristau deitzen zioten orain dela, 100 urte bere buruari gaur deitzen dioten bezala. Egiazko kristauek itun berriari buruzko egia eman dezaketen bakarrak dira, egiaren espiritua baitaukate. Jainkoak agindu bat du, jainkoa Jesusi eta Jesusek ikasleei. Egia eta misterioa agertu zitzaizkien ikasleei. Markos 4, 11, 12 eta esan zien, zuei eman zaie jainkoaren erreinuaren misterioa ezagutzea, baina kanpoan daudenei, gauza guztiak paraboletan datoz, 12 ikusita ikusi eta ez hautematen, eta entzunda entzun eta ez uler dezaten. Lukas 8, 9, 10, orduan galdetu zien, zer egiten du nire parabola? 10 eta esan zuen, zuei eman zaie jainkoaren erreinuko misterioak ezagutzea, baina gainerakoei paraboletan ematen zaie, ikusi ez dezatela ikusi eta entzutean ez dezatela ulertzeko. Ikasleei lehenik kristau deitzen zitzaien eginak 11, 26. Kristauek santutze prozesua igarotzen dute eta santu bihurtzen dira. Beraz, kristauak eta santuak dira fededunei irakasten dietenak, espiritu santuarekin bataiatzen ez direnak egiaren espirituaren agerpenarekin. Fededunek egiazko kristauengandik edo zainduengandik entzun behar dute egia. Erromatarrei 8 beraz, haragian daudenek ezin dute jainkoari atsegin. 1 Korintoarrei 15, 44, gorputz natural bat ereiten da, gorputz espiritual bat piztu da. Gorputz natural bat dago eta gorputz espiritual bat dago. Efesoarrei 1, 13, harengan ere fidatu zineten, egiaren hitza entzun ondoren, zure salbamenaren evangelioa, zeinengan ere, sinetzirik, agintzen duen espiritu santuaz zigilatu zineten. Egiaren espiritua izan behar duzu egia irakasteko. Egiazko kristauek eta santuek bakarrik dute egiaren espiritua. Joan 16, 13, hala ere, ura, egiaren espiritua, etorri denean, egia guztietara gidatuko zaitu. Zeren ez du bere buruarekin hitz egingo, baina entzuten duen guztia esango du, eta etorriko diren gauzak esango dizkizute. Jainkoak zainduko ditu egiazko kristau eta santuak hil zituztenak. Nire arreta santu bihurtzeko prest egotea da, eta santu bihurtu baino lehen, egiazko kristau bihurtu behar zara. Benetako kristaua espiritu santuaz beteta dago, eta beste hizkuntza batzuekin hitz egiten du, eginak 2, 4 esaten den bezala. Ironikoa da benetako kristauak hiltzen parte hartzen dutenek beren burua kristau deitzen dutela. Ez da benetako kristau bat egon duela, 100 urte egiazko kristau guztiak hil zituztenetik. Zeure burua kristau deitzeak ez zaitu bat egiten. Itun berrian jainkoaren definizioa bete behar duzu. Gentil fededunei gertatutakoaren tragedia ulertzea zen ona erabiltzea besterik ez da. Fizikoki zintzoak ziren fededun espiritualak diruarekin, boterearekin eta kontrolarekin kontrolatu nahi zituztenak. Kontrolatzeko modu bakarra hiltzea zen. Nahiago dute hiltzea jainkoaren hitzaren egia aldatzea baino, egiaren espiritua baitzuten haietan. Joan 14, 17, egiaren espiritua, munduak jaso ezin duena, ez baitu ura ikusten ez ezagutzen, baina zuek ezagutzen duzue. Zuekin bizi baita eta zuetan egongo baita. Zer gertatu zen gero fededunei eragin zien? Izena. Edonork abia dezake deitura bat bere iritziaren arabera. Horregatik, askok erlijioa iritzia deitzen diote.
Baliteke egia apur batean edo egiarik ezean oinarrituta egotea. Galdera, nola espero duzu edozein deiturak, 100 urteren ondoren, egia ezagutzea orain egiarik gabe hasi zirenean? Deitura bat egon izanagatik, bere kontakizun faltsuak tradizio bihurtzeraino irakastea, ez du egia bihurtzen. Deitura batek ez zekien Mateo 28, 19, Kristauaren definizioa dela, edo Joan 3, Markos 16, 18, Eginak 2, 4 edo Joan 3, 16 Kristau bat zer den definitzen duela? Eskritura horietako bakoitzak Kristoren espirituari, Jainkoaren espirituari eta egiaren espirituari buruz hitz egiten du. Gizakiak uste duen bezain adimentsu, ezin izan du Jainkoaren hitzean egia espirituala ulertu. 1 Korintoarrei 2, 14, baina gizaki naturalak ez ditu Jainkoaren espirituaren gauzak jasotzen, ergelkeriak baitira harentzat, eta ezin ditu ezagutu, espiritualki antzematen direlako. Kongregazioaren aurrean zutik dagoen artzain edo buruzagi batek, bere burua kristaua eta kongregazioa kristau deitzen dituenak, ez daki itun berria eta ez du ideiarik Jainkoaren erreinua zer den. Zergatik ez duzu konparatzen Espiritu Santuak bataiatu ondoren kristau deitzen ziren ikasleekin? Eginak 11:26. Jesusek egia irakatsi zien, Kristoren espiritua jaso zuten. Joan 20:22, Jainkoaren espiritua eta egiaren espiritua jaso zituzten Espiritu Santuak bataiatu zituztenean. Eginak 2:4 eta hizkuntzatan hitz egin behar duzu. Markos 16:17. Eginak 2:4 dio, eta guztiak Espiritu Santuaz bete ziren eta beste hizkuntza batzuekin hitz egiten hasi ziren, espirituak hitz egiten zien bezala. Kristoren espiritua, Jainkoaren espiritua eta egiaren espiritua Espiritu Santuaz betetzeko behar duzu. Hizkuntzaz hitz egiten duzuenoi orain egia irakatsi behar duzue egiaren espiritua jaso aurretik. Fededun batek, kristaua zirela pentsatuz, esan zuen deitura honetan jaio zirela eta konfesio honetan hilko direla. Deitura honek 100 urte daramatzalako, tradizio bihurtu da bere narrazio faltsuekin. Fededunek ulertu behar dute fizikoki hil ondoren, espiritualki bizitzen jarraitzen duzula. Joan 5:29 eta atera, ongi egin dutenak, bizitzaren piztuerara, eta gaizkia egin dutenak, kondenazioaren piztuera. Elizaren helburua fededunak kristau eta santu bihurtzea da, Eliza ez zen ezarri Elizako buruzagiak aberasteko edo asetzeko. Esnatu. Entzun eta jaso zuen